orain isildu egingo naiz eta hitza errezitalariei emango diet. Entzungo dugun olerkiaren izenburua hause da, kontze zirentzat. Bilintxek, bertsolarien doinuak eta neurriak erabiltzen dituen arren, bere somatzen zaio, maitasun gaiak lantzeko orduan, poeta izaera bere izten duen zera hori. Goza ezazue bada, bilintxek, bihotzeko damaz egiten duen deskribapen zoragarriarekin. Kantatutzera indar handiko desio batek narama. Kontzesi, zuri ne dizute merezia duzun fama. Gure provintzia Gipuzkoakoan igoali gabeko dama. Bedinkatua izan da dela zu egin zintuen ama. Zer horrek uste etzenuela egon nintza izun begira. Lehenbizikoan oinetara eta urrena berriz gerrira. Oinak dituzu txiki politak gustagarriak txit dira. Gerrian berriz eman ditzake kana bat zintak bibira. Handikurrena ipin nizun erreparua petxura. Orduan txe bai eman nizula ingeru baten itxura. Jainkoak berak deitu izan balit, igun endila zerura, zure ondotik ara joan beharrak emango zidan tristura. Ondoren jarri nintzen denboran begiratuaz zure lepora. Biotzak salto egiten zidan, irten nahian kanpora. Irten eta zuzen, badaki zierto, joango zenzure kolkora. Nik jakitera naizenuela, utziko nion gustora. Atentzioa begietara aparatun izun segidan. Ez dakit zierto begiak edo eguzki berri biziran. Ondo ikusi enizkizun eta nola esango dut zer diran, begiratzen izun guztietan, bista kentzen zenidan. Ilebeltz, eder, distiratsua, oparo duzu buruan, konparatzeko balio duen zetarik ez da munduan. Trentzak eginik zeneukan dena, erregin baten moduan, diamantezko koro eder bat faltazitzaizun orduan. Ontxo politak, gerria mea, grazia mila petxuan, lepo biribil dirudiena egin berria tornuan. Paregabeko begi argiak, hile ederra buruan, zu baino aingeru politagorik ez da izango zeruan. Beti hariko naiz, jaunari esaka, ondu izan zaitezela. Etzazu lauste nire bizian zuta zaztuko naizela. Eskumuinak maiz bidaltzen dizkizut, onain arte bezala hainbeste egin behar didazu, pena zilko naiz bestela.